txegurtegi ikusti. Jose Mario Zelai eskolean nabil, irugarren mailan nago, eta azken bizin naiz. Ni Andoni da, sortxe urte ditu, Jose Mario Zelai eskolean nago. Zabatorma osoa bizina, eta irugarren mailan nago ikasten. Planetako elementuak. Planetako elementuak kolorez osatuta daude. Adibidez, berdea, kartena eta turista taldeena. Planetako leyendak planoak identifikatzen dute. Leyendak. Leyendak simbolo bakoitza azaltzen du. Elisa baten ez da barrago, Elisa bat dagoela esan nahi du. Berdea, esan nahi du ez dagoela mendirik. Marroia, mendiak dagozela. Urdina, itxasua gura edo zein zer dagoela. Eta kolore karratutxu, txikitzu batzu dagoezen daudenean, mendietako altuera esan nahi du. Ondartzak. Ondartzak mapa. Kartografia lukaren azalera nola komunikatzen duen zientzia da. Mapa bidez egiten da. Mapak mota askotakoak izan daitezke, baina fiziko eta politiko taletan zailkatzen dira. Horaren maketa azalduko dugu. Itxasertzeko paisaia. Itxasertzeko paisaia itxasotik gertuetako ingurunetakoak dira. Paisaia herriaren elementu bereizitasuna ondartzak, golkoa, batia, itxas labarra, penintxula, uak eta uarteak dira. Ondartzak. Badiak itxasak itxasertzeko egiten diren sarguneak dira. Oso handiak direnean golkoak izaten zaie. Ondartzak ondarrez edo arribiz osatutako elementuak dira. Mendiak lur azpitzik ateratzen diren lur zatitzuak dira, arriz eta mineralez osatuak.